Bai, egunon, ne, pizkalekuz kanpo sentitzen naiz, ni idazlea naiz, eta liburuak egiten ditut, eta ezaite, ba, ez audiovisuala gustatzen, da, bueno, sentitzen dut, ez dela nire lekua. Baina, bueno, egoera berezian gaude, pandemiarekin, eta liburari bisibilidadea emateko, arraina ba uretik kanpo bezala ba hitze eingo dut ez mikrofono honen aurrean. Gauza direna balira deitzen da eta egunkari formakoa da, ezta? Egunkaria nire ustez da ba metodo bat idazteko, idazmolde bat kalendarioari lotua eta bueno, bai, egunero idazteko aginduarekin, ez? Hala ere, ba, ez da egunkari intimoa edo diario intimoa deitzen dana normalean, baizik eta saiakera ingurua eta mundua ulertzeko saiakerak edo esperimentuak dira, ez da? Gaukaria deitzen dut, ze, bueno, egin daiteke bikoiztasun bat, egunaren eta gauaren artean, ba, argia eta, ze, eguzkia eta ilargia, koherentzia eta opakotasuna, ez, gauzen opakotasuna, eta bueno, egunkari hau gau ez idatzi izatez aparte, ba, gehiago doa, ba, parte opakora, ez? Opakotasun argitzeko, edo, bueno, ba, metafora esan ez, ba, ilargiaren sekretario moduan saiatu naiz lan egiten, ez da? Ba, hau da, serie baten hirugarren partea, bueno, liburu bakoitza, edo, bueno, proiektu bakoitza, da, ba, egitura bat, idazmolde bat, eta hau da, bueno, idazteko forma baten, edo egitura literario baten, ba, hirugarren zatia, ez? Aurrekoak izan ziren, bizitza ez alda oso arriskutsua, eta bigarrena aireaz da debalde. Hau, ba, hirugarren partea da, eta bueno, forma oso konkretua dauka, idazmolde oso ba, berezia, eta bueno, egitura horiek ez dira beti behar da ba, egitura forma bat, ba, askatasuna izateko. Askatasuna ez da eserezean eraikitzen, ez behar dira baldintza batzuk eta kondizio batzuk, eta bueno, baldintza horiek ez dira lokarri bat, baizik eta askatasunaren askatasuna posibilitatzen duten, idazteko askatasuna posibilitatzen duten formak, ez? Ba, lan literarioa bilaketa bada, ez da? Zeren bilaketa, ba, nire ustez, konparaziorako, antzinako esploratzaio konkistadoreak ibiltzen zen, ba, doratuaren bila, ez da? Alvarado, Orellana, Pedro Urzua, Lope Agirre, ba, era diferentean bilatzen zuten zerbait urruna, eta nire ustez literatura eta politika azken baten olako zerbait da, ez? Bilatzen da zerbait behar bada ez dagoena, ez da? Behintzat ez da gauza estatiko bat, eta ez da gauza erreal bat. Eta bilaketa horre funtzionatzen du, ba, puntu imaginario horren bilagoaz, eta funtzionatzen du, ba, hortzemua bezala, ba, ez duzu aurkitzen, ez? Ez literaturan, ez politikan, ez zera. Eta ez da puntu fijoa, bizik eta aldakorra, eta esate baterako, ba, arestiren txat, euskararen salbazioa gizarte komunista batean izango zen.
gero gure belaunaldia gaztetan, ba, espero nahi genuen edo bilatzen genuen, ba, mirakulu literario bat, ez? Eta nire ustez, orain pixka bat azken aldian, ba, gizartea aldrebestu denez, proiektuek eta asko bintza frakasatu denez, ba, gaude Orinokon bezala, Orinokoan erdi galduta, ez? Eta bueno, ba hor gaude, ba, punto imaginario edo utopia horren bilaketan, ez? Literaturan eta beste bizitzako beste arlo hoietan ere, naiz eta jakin, ba, ez dugula ez garela iritsiko edo behintzat ez garela puntu horren edo imaginario horren jabe izango, ez da. Ba, doratu imaginario hoietara iritsi ez arren, badaude, ba, bilaketaren plazerrak, ba, bidearen edo lanaren nekea arintzen dutenak, ez da. Eta orduan, bueno, olakoa daude, ba, bizitza korrientean eta alor guztietan, ez? Eta orduan, liburu honetan ere, bueno, liburu hau idazten, ba placer txiki hoiek, bueno, sentitu ditut, ba, esate bateko, ba, hitzetan, grabelarezti nahi zuen, ba, Euskararen salvazioa guk, hori ez dakit lortuko dugun, baina hitz batzuk aurkitzen ditugu, eta bueno, ne esatuko hitzen ardura eta izan du liburu honetan, eta uste dut aurkitu ditu dela, ba, urre txiki batzuk, ez? Esatuko, ba, ingabe, gu umetan erabiltzen genituen esaera batzuk errekuperatuz, ba, bueno, ba onura hori, ez, uste dut lortzen dela. Gero nire ustez, euskeraz idazten ni behintzat, ba, sentitzen naiz komunitate baten partaidea, ez. Nire zait literatura egiteko orduan interesatzen, dirua edo ez dakit, ez daukat ambizio espetakuloan parte hartzeko ambiziorik etori, baina bai sentitzen dut eta privilegiatua sentitzen naiz, ba, komunitate baten partaidea sentitzearekin, ez? Hor liburuan esateko pinut dialogo proposamen bat, ba, arkaizkan horekin, ba, idea horri buruz, ba, ze normalean, ba, literatura eta beste artea bezala azkenaldian planteatzen dira, ba, norgehiagoka bezala edo gauza epidiktiko bat bezala, ez? Ba edertasuna bilatu behar bagenu bezala, eta nire ustez literatura gehiago da, ba, komunitate baten arduretan eta bizitzaren persezioan parte hartzeko, oza, bizitza komunitarian parte hartzeko forma bat, ez? Eta, bueno, nire ustez hori da, ba dorado bilakete imposible horretan, ba onura bat, ez? Hizkuntzan gero, nahi patzen dut hor, beste autore bat, Joanes Urtzibil, da Joanes Urtzibilek erakutsi zigun, ba, euskerari buruz eta, ba, bueno, euskaldunek daukagun tesoroa ez dagoela, ba, arpe iskutu batean, edo ez dala sekretu hermetiko bat, edo zer bat, baizik eta, bueno, Espainetan dugula, ez da, ba, hizkuntza, denon, hizkuntza den tesoroa, ba, Espainetan daukagula, euskaldunek eta beste bakoitza bere hizkuntzarekin eta bakoitzak literaturarekin ere, poesia ere edo ez dago
koba batean edo leku arkano batean baizik eta bueno, ba denon egunerokotasunean dago, ezta? Eta azken baten ba literatura ba horren bilaketa da, ez da gauza urrun batena bakarri baizik eta bueno, egunerokotasunaren atzematea, ez? Orduan altxorra gure artean dago, ez da? Ba, hizkuntzaren altxorra geure Espainetan dago, ez dago ilun batean, ez gramatikan, baizik eta geure Espainetan. Eta politikaren altxorra ere, ba, gure artean dago, ez, gure arteko harremanetan. Ba, liburu hau ez saiakera da, baina bueno, saiakera pixkat experimental, ez? Badu novelatik oharrekin, ez da? Eta hori, bueno, hainbat gai, hainbat personaje hartzen dira, ba, batez ere, ba, Caliban, Prospero, Ariel, Shakespearen ekaitza obratik hartuta eta politika ekibalentzia edo analogia politikoak egiteko erabiltzen direnak, kanibalismoaren gaia dago. Gero, gaiekin gertatzen da, gauza bat dela gertatu dena, badibidez, antropofagia zer izan den, historikoki edo, eta beste gauza bat, ba, antropofagiari buruz zer esan den, eta zertarako erabili den antropofagiaren ideia, ez da. Osa, beti dago, ba, errealitate faktual bat, eta oso aparte, edo oso desberdina izan daitekena, ba, horri buruzko diskursoa, retorika, eta hori. Gaurko gizarte oso mediatizatuan bizi gara, eta hori gai printzipala da, ba, banaketa hori, ez, bikoiztasun hori, ba, gertaeren eta erretoriken artean, ez da, erretorikek jan egiten dituzte gertaerak, ez. Kanibalismoaren gaia da adibide bat. Habanako bizimodua denbora honetan, ba, nahiko komplikatu izan da, ez. Kastelaok esaten zuen aspaldian, ez duela mende erdi, ba aurak zirela errepublikako agente sanitariorik eraginkorrenak. Gaur egun, ba, balde horretatik osasun aldetik, ba, isla oso ondo dago, ez? Hala ere, ba, pixka bat, Habanako bizimodua komplikatua da. Pixka bat da, ba, oianeko ekonomia aldetik eta beste alde bat pixkat oianean ibiltzea bezalakoa da, ez? Pixka bat iria, ba, pixka bat selba da, ez? Ba, Habana hiri arraroa da, ez da? Ba, selban doanak guakamaio bat edo ornitorrinko bat aurkitzen du, eta hemen ba, egunero dago sorpresa bat, ez da gizarte estable bat, eta dakizuna zelan funtzionatzen duen, ez? Euskal Herrian igual planak egin ditzakezu urtebetekoak, ez? Da hemen urrengo 5 minutukoak ere ezin dituzu egin. Ba, Carpentierre deitzen zion errealismo magikoa, ez da? Ta, esan daiteke, ba, realismo sozialista ere badela, ez? Ba, gizarte desestrukturatu batean, edo larrestrukturatu batean bizitzearen ondorioa direla, ez? Da, bueno, gero, gauza bat da liburua idaztea, eta beste bat
nork irakurriko duen eta zer irakurriko duen. Eustez, ideia interesante bat da ba, audiovisualen nagusitasunarekin eta medioen zera ba, irakurtzearen balioa pixka trasladatu egin dala autorea gandik irakurlearen gana, ez da, eta bueno, aspaldi edatzenen liburu titulu baten hori, ba, ba, benetako autorea gaur egun, ba, irakurlea dela, ez da, eta irakurtzea, ba, telebista ikustea erekin konparatuta, ba, irakurtzea dela autoretza, autoretza, oza, benetako autorea literaturan, ba, irakurlea dela. Ni ustez, idea oso esanaitsua dela, ez? Ba gauzak nola ari diren bilakatzen esplikatzeko.